Bidaian gaude berriro ere. Bai, pentsatuko duzue, erki bizi da gure txiki hau. Hemendik batera bestera, eta gainera musutruk eta kobratzen. Ni bezala 100 urte. Nire hurrengo bidaia, atzean ikusten duzuen hegazkin hortan, Polonia aldera. Eta abisatu didate, han hotza egiten duela eta gure amatxoak nolako diren. Bada espada, hemen prestatu dit, bada espadakoen poltsatxo bat. Manta termikoa, pospoluk, mantaket ez da gizar. Ama, lasai, aurten izan dugu neguakin, gu prest gaude, Hurrengoak, Polonia. Bai, Euskal Herriko neguarekin nahikorik ez, eta iparraldeko lurretara goaz. Bertan, Txiloeko beste abentura bati ekitu. Loteko lagunei esker, Varsoviaraino egan egingo du. Eta bertan, beste hegazkin bat hartu, eta Baltiko itsasoaren ertzean dagoen Danziria bisitatuko dugu horrena. Lau ordutako bidaia ondoren, Danzera iritsi gara. Poloniako iparraldean gaude, hiri zoragarria benetan, monumentu asko dauzkana, inguratzen Neptunaren iturria, eta dana daukate bere historia berezia. Etorri zaitezte gurekin, eta ezagutu dezagun hiri zoragarria. Bidai lagun eta gidari Eba Estepizizka izango dugu, eta bere laguntzarekin hiri eta inguru hauen historia eta itxileriak ezagutuko ditugu. Gure gida Ebaren esanetan, hau da herriko museorik politena. Eta museoa baino da antzinako aberatz baten etxea. Eta erakusten du, garai batean hemen ze altzorrak eta ze aberastasunak zeuzkaten, eta berezitasunak etxean direla estuak, eta oso luzeak, 50 metro. Biltzen, Danz, Poloniako portu garrantzitsuena izan zen, eta da. Eta horri esker, 16 eta 17 mendeetan, aberastasun handiak pilatu ziren bertan gariaren esportazioari esker. Garai horietako merkatari aberatz baten etxea zen hau, eta oraindik portuko handitasun eta luzu berbera izaten jarraitzen du. Eta hau zen, hemengo hau, zen estufa bat, hemengo estufa, atzetik ate bat dauka, eta bertan egurra ikatza sartzen zen, eta hau berotzen zen, eta horrelako bi handi daude, eta etxea berotzeko. Hemen beharrezkoa. Ikusten duzue, gure gaur egungo etxen berdin-berdina. Montuaba ibaia. Bertatik bidaltzen ziren Europa guztira, gerora hiria horren aberatze egin zuten zereala.
eta lan horietako erabiltzen zuten gaur egun hiriko sinbolo bilakatu den portuko garabi zaharra. 1492 eta 1494 urteen artean eraikia, 2 tona arterako pisua 11 metrotara altzatzeko gai zen. Bere barnean dauden 2 erroten barruan 4 lagun sartu eta hamsterrak bailiran beraien hanken indarrak eraginda. Hauen hankak apartak izango ziren lan horretarako. Merezi du Danseko portuak goiz bat bertan pasatzen. Pentsa, itsasontzi piratak ere ikus daitezke. Horretaz gainera, merkatarien aldetegiak, itsas museoa, hainbat jatetxe, eraikin historikoak, kalean egiten duen hotza gorputzetik paseatzen ateratzeko leku aproposa. Hiri baten handitasuna ikusteko, goraldeak dira hoberenak. Eta horra goaz gu orain. Gora! Gora! Bomba! Sexy! 17. mendean, inguru guzti hau aletegiz beteta zegoen. Eta esaten zuten, Dans zela Europako aletegia. Eta hortik ziren aberatzak, hemendik aleak eta zerealak eta bialtzen zituzten Europara guztira itsasontziz. Eta 300 piku omen zeuden ero, eta hortik zetorren beraien aberastasun guztia. Oin ari dira hemen, gerratean bota zituzten hau dena txikitu zuten, eta oin egiten ari dira antzeko etxeak, baina gaur egun aletegi beharrean, hotel, apartamendu eta etxe bizitza bilakatuko direna. Kaixo, fresko iten du hemen, Kanaletik pasiatzen etorri gara Antzinako zentral elektrikora eta hemen daukagu filarmonika jatetxea. Eta bertan gure zai, bertako sukaldaria eta guretzako zerbait berezia prestatu behar digu gure aurrean. Sukaldean goltza dugu zain, dentista ogibidez, baina bere sukalderako zaletasunak dena utzi eta ostalaritzako gure mundu zoragarri honetara sartzera animatu zuena. Jatetxe honen berezitasuna da jende aurrean aukera daukazula janaria prestatzeko eta hori izango da guri ingo digutena. Bertako plater tipikoa prestatuko digute eta izango da atea, gero asa eramango du eta patata, nola ez, hemen patata gabe ezin da. Beraz, adi-adi ikustera. Tu w tej wersji mamy świeżą, chrupką. Nam wytopi się naturalny tłuszcz. Hemen berez izan dena, guk egiten dugunean, ahatearen paparra egiten dugunean, normalean sartaia beti berua egiten dugu eta beraiek hotzetik hasten dira. Eta gero indarra eman da, temperatura baxuan jarri du. Eta gu bezala kolpe gabe. Eta hori lehenengo marinatzen utzi du, eskaiarekin, erromeroarekin, baratxuriarekin, eta piperletza eta gatza. Benetako plazerra ematen du norbere aurrean nola kozinatzen duten ikustea. Osagaiak nola meratzen diren entzutea, janaria usaintzea, sartaginak dantzan ikustea. Berez, jatetxe batera jatera joatea gozamena bada, detaile txiki hauei esker biderkatu egiten da boskari hori. Troszkę kuchni nowoczesnej, kaczki, gorce kaszubskie. Hemen daukago platera listo, itxura ikusgarria, eta hau nire programan, sukaldeko programan indar dut, bai ero bai. Osagaiak Euskal Herrian ibiltegi ditugunak, ez dauka inongo beste munduko ezer, eta gozua seguro behar duela.
Nebar. Marinatuak ematen dio bere puntua, oso ona. Ben ez dakile euskeraz. Euskeraz jakiko maluke txorinera. Lasterketa baino lehen iskilerak igotzearen hau oso itura txarra bilakatzen ari da txiloen, Ni oso konforme. Jakina da, paisaia bat ondo ikusteko, onena altueretara igotzea dela, eta asmorrekin gora egin dugu guk ere, dans eta bere inguruak goitik nola ikusten diren jakiteko. Horratzean ikusten dituzuen baso elurtu horietan, hortik ibiliko gara korrika, elur artean da baso eta oiana eta lehoiak eta pumak eta denetik. Baina eta ez ere, hotza! Hemen hotza egiten duta. Eta iskilera gehiago. Bakarri falta da lasterketan ere iskilerak aurkitzea. Isilik, azkenean pasako duko eta. Iluntzen ari du eta kalean ez da giroia da. Jendea, lana bukatu eta etxeko berotasunera batzen ari da. Guk hemen etxerik ez dugu, baina etxean bezala hartu gaituen jatetxe bat bai aurkitu dugu. Kubitxi jatetxea. Danseko portuan dagoen jatetxe historiko bat da. Diotenez, hiriburuko zaharren. Bertan, goi mailako sukaldaritza dastatzeaz gain, bere historiako pasarte bitxiak kontatu zizkiuten. Beraien etxeko horma zati bat aitzinako arresearen parte zela edo. Nola, medikuntza ikasleak laborategiko probetak eskutan, beraietan garagardoa edatera joaten zirela. Hotz egiten du kalean. Baina gautxori garenoi, piratei bezala, hiriburuetako gaua ezagutzea gustatzen zaigu. Egunean zehar ibilitako kaleek beste sarma bat dute hiriko argiak piztu eta kolorez berdinetako soinekoa janzten dutenean. Bakartien ordua da. Jende desente ikus daiteke paseatzen. Alde hortatik, hiri bizia da Dans. Ni ere gustura geldituko nintzateke bertan nora ezean. Baina bihar egun luzea daukat aurretik. Eta lasterketa ere gainean dudala jakinik, hobe lotara joatea. Hasi dugu eguna, eta hemen ere, gure herrietan bezala, lehen irekitzen dutena merkatua da. Bertako lau osagai ezberdin kenduta, gure merkatuetan aurki ditzazkegun antzeko produktuak ikus ditzazkegun. Horretaz gain, arazki, arrain eta haragi artean, 10. mendeko Dominikoen erlijio ordeneko eliza baten arrastoak aurki ditzazkegu bertan.
etortzen da lasterketa bat baino lehenago bertako merkatu edo janari denak bizitatzea. Zeren askotan, bertan ikus ditzazkegun jaki berdinak aurkituko ditugu lasterketan zehar. Hemengo elikadura, iparraldeko herri gehienetan bezala, kalori altukoa da, eta hori ona da. Lasterketan zehar aurkitu behar dugunarekin, dena beharko baitugu. ¡Oh, buena! ¡Qué bueno! Jarrai dezagun hiri ezagutzen. Gure aurrean, 14. mendeko errota erraldoia. Irla txiki batean kokatua, 18 gurbil zeuzkan, 9 alde bakoitzen. Eta egunean 200 tona ekoiztera iritsi zen. Bigarren mundu gerra bukaeran itxi zuten. Jan Ebelius astronomoa, 1611 urtean jaioa, ilargiaren topografiaren aita gisa ezaguna da, eta hiriko pertsonaia historiko garrantzitsuenetako bat du. Zubi historikoetan ohitura berriak, zenbat maitasun horren toki txikian giltzaperatua. Berlineko harreziaren zati bat, ondoren bizitatu behar dugun lekuaren aurrerapen gisa. Pero por la noche las cruces desaparecían y no se podía con las demandas que se ponían. Dantzeko gure bigarren eguna indartsu hasi du. Hortarako bertako untzioletara etorri gara. Hemen, 70. hamarkadan hasi ziren lehen protestak eta langileen eta eskaerakin eta 80. hamarkadan sortu ziren bertako sindikatu, elkartasun sindikatu famatuak, zeinek 89. urtean ekarri zuten Polonian komunismoaren erorketa. Eta beraiek esaten duten moduan, gero Europan komunismoa erortzea. Oskirria ematen duen toki horietako bat da Elkartasun Museoa. Gertakari historiko hauek jaso ziren untzioletan kokatua, bertan 70ko eta 80ko hamarkadetako urte haietan gertatutakoa kontatzen digute. 1970 urtean, ontzioletako langileek beraien lan baldintzak hobetzeko hasitako lanustea gogorki jasarri zuen gobernuak. Baina 1980 urtean, Lech Walesa idatzen zuen Solidarnok sindikatu ilegalak, hainbat egunetako greba eta borroken ondoren, gobernua beraiekin mahaian esertzea lortu zuen, eta beraien eskaerak onartu zituen. Bertan ikus ditzazkegun gauza esanguratsuenen artean, Joan Paulo Aita Santu Poloniarrak emandako mesa eta berak erabiltzen zuen kotxea, langileek egurrezko oholetan idatzi zituzten 21 aldarrikapenak, kaleistiluetan poliziak erabilitako ibilgailu eta materialak, garaiko janari denda baten erreplika, apal guztiak erdi utzik dituela orduko gabeziaren adierazgarri eta beste hainbat gauza. Członka biura politycznego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, pierwszy sekretarz Komitetu Wojewódzkiego gmina Tadeusz Liczba. Sekretarz Komitetu Centralnego Polskiej. La gente no estaba en la calle, la mayoría de soldados.
dira eta ero anestesiak penska da eso. Jarri dezagun dantzeko bitxikeria gehiago ezagutzen. Munduan zehar dantz hainbat gauza dira ezaguna, eta horietako bat anbarra da. Beraiek dira munduko anbar esportatzaile handiena. Anbarra zer da? Hori da, azkenean, antzinako zuhaitzen erresina, iten dela milioika urtean zehar, gogortu iten da, eta hemengo denda hontan lantzen dute, eta hoiz ikusiko dugu orain. Torri! Bitxikeriak barik, bitxi polit askoak egiten dituzte, anbarra erabiliz, Rafal Zelarnik eta bere familiak beraien artizautza denda. Kolore, tamaina eta forma guztietakoak dituzte. Etxekoei opari polit bat egiteko toki aparta. Piezas un poco más grandes mi padre hizo el collar. Eta bitxiez gain, anbarra eta alkohola nahastuz eginiko dena sendatzen duen erremedioa ere badaukate. Eta hemen daukazuen hau da, katarroak eta sendatzeko dagoen, erremedio hoberena. Honek katarroa hiltzen du eta dena hiltzen du honek. Ez dakizer zeukan edari horrek, baina barrena mugitzeaz gain, minik horri egiteko beharra ere eragin du. Eta lasterketatik joka dugula jakinik, bi zoragarri honetako kaleetan barrena bagoaz lasterka eta salteko. Venga! Hemen atzeko etxe hondan jaio zen Gabriel Fahrenheit, termometroa asmatu zuen gizona. Ez duen ulertzen zertako asmatu zuen, hemen bakiuz egiten duen, beti hotz. Lasterketa hasteko prest, polakoa gogorra zirela, baina konturatu naiz, beira. Bakarra naizela, galtzamotzetan doana. Beste anak istarrak tapa inda dauzkate. Nik ez dakit agian derrigorrezko Santa Pauta eramatea. Ez beste bat hau motzen da. Eskerrak, hori Bilboko izango da, nio bezala. Neguko hotzak kalean utzi eta dantzeko beste eraikin esanguratsuetako baten gozotasunera batu gara. Shakespeare antzokira. Hemen gaude Shakespeare antzokian eta gurekin daukagu Magdalena eta beretzako lehenengo galdera izango da Magdalena. Zein da harremana Shakespeare eta dantzen artean? Magdalenak zera zan zigu. Shakespearen obrak Londresen atzezten ziren, eta ondoren, kontinentera etortzen ziren aktoreak bertan atzerlan berdina antzestera, tartean dantzen. Eta nire bigarren galdera da, segatik induzue gaur egun, antzinako estiloan olako antzuki moderno bat eraiki. Beraien helburua zen, jatorrizko leku berdinean, antzerki areto moderno bat eraikitzea. Baina garai hartako ezaugarriak errespetatuz, adibidez, teilatua zabaldu egiten da. Zeren Shakespearen garaian antzerki aretoak zabalik izaten ziren.
Eskerrik asko azalpen guztiagatik eta gozatzen honekin. Egun bat esnatu zaigu, eta gaur kotxea hartu eta ziurrenik inguruko eraikinik ikusgarriena bisitatuko dugu. Malborkeko gaztelua. Teutoien erlijio ordenak 1274 urtean eraikia, Europako gotorleku gotikorik handiena dugu, eta adreiuz eginiko munduko handiena. Logat ibaiaren eskuinaldean eraikia, toki estrategiko batean dago kokatua, eta horregatik, 14. mendean bertan jarri zuten beraien egoitza nagusia Teutoia. Malborkeko gazteluan ez ziren txikikerietan ibiltzen, hemen dena handia zen. Eta tartean, erdiaroko figura handiena, Ama Birjinarena. Bai, 8 metroko altuera eta kilometrotara ikusten zen dizdira dauka estatu honek. Ups, barkatu. Gaztelua 3 sekziotan banatua dago. Goi gaztelua, erdikoa eta bekoa. Eta sekzio bakoitza lunabarrotan eta dorretan banatua. Ez zeukan lan makala gaztelu hau setiatu nahi zuenak. Lau hauek izan ziren, garai ezberdinetan, gazteluan egon ziren Teutoi erlijio ordeneko agintari garrantzitsuenak. Azken zubiaren gainean gaude. 4 zubi eta 14 ateren ondoren iristen gara Malborkeko gazteluaren bihotzera. Egun, museo moduan funtzionatzen du gazteluak, eta bertan, garai haietan gazteluan zeuden biztanleen egunerokotasuna ikus dezakegu. Azkenean, gaztelu herri txiki bat zen. Bertan, ia 3000 soldadu bizi ziren, eta haien beharrak asetzeko, ia beste horren beste lagun bizi ziren gazteluan eta bere inguruetan. Arotzak, okinak, merkatariak eta abar. Hojas de berza, mira. Esperientzi berria probatu dut. Kaka inut eta elurrakin garbilu nahi zeperdia. Bai. Pareta hauek 13. mendean bezala berdin-berdina daude. Ate hori originala da, garai hortakoa. Eta barruan dagoena ere, garai hortatik mantentzen den apurretakoa da. Zeren eta hemen, badakizue, Bigarren Mundu Gerratean ia dena txikitu zuten, baina hau ere oraindik mantendu egiten da. Torri barrura. Hor ikusten dituzuen leiho itxi horietan, hor zigortzen zituzten, pekatua egin zuten monjeak 3 egunez ogia eta ura jaten. Ni bezalako mutil txintxuak hor sekule ziren sartuko. Las piedras y por los canales por una chimenea. Harri hauek berotzen ziren behan zegoen suaren ondorioz, eta gero zulo batzu zeuden, eta zulo horietatik gora igotzen zen beroa.
Ikus dezakezunez, ni sasoia, nire jaio naizen sasoia ez da nirea. Nire sasoia hau zan, ateak nire tamainakoak egiten zirenean. Lehen erakutsi dizuedan kalefazio sistema harriak berotzen zina, hauek dira zuloak eta hemendik haize bero ateratzen zen, eta hemen daukagun egon gela, hau lehen jangela zen, 400 saldun sartzen ziren hemen, eta hemen goxo-goxo eta bero-bero jaten zuten, hor aldamenean daukaten sukaldean prestatzen ziren, jaki goxoak. Ikusgarria benetan Malbork. Bizitzan behin bisitatzea merezi duen toki horietako bat. Erdi Aroko historiak alde batera utzi eta gaur egunera bueltatu gara. Sopot, Danseko iparraldean dagoen kostaldeko herri turistiko bat da. Idea bat egin dezazuen, gure Donostiaren antzeko zerbait. Jente desente ikus daiteke bere kaleetan barrena pasiatzen. Hemen ere, Malborken bezala, badaukate beraien errekord propio. Bertan baitako, Europako egurrezko kairik handiena. Molo izenez ezagutzen dena eta 515,5 metroko luzera duena. Garai batean, bertan zeuden bainuetxeegatik zen ezaguna Sopot, baina egun turismotik bizi da gehien bat. Gure gida Ebaren esanetan, Sopotera turista talde handiekin joatea tokatzen zaionean, eskutik helduta joateko gomendatzen die. Jende artean galdu ez daitezen. Atera kontuak. Bueno, gaur, orain, agurra baino lehenago, gure gidariari opari txiki bat eman behar diot. Azkenean egun hauetan oso ondo portatu da gurekin, eta egunen batean hona etortzen bazarete, benetan jarri berarekin harremanetan, se merezi du. Oso azalpen onak eta oso jatorra benetan. Bueno, Eva, y ahora para despedirnos, tengo un regalo para ti. Porque te has portado muy bien con nosotros. Gida paregabeak suertatu zaizkigu. Y te hemos traído unas conservas navarras de alcachofas herriaren eta bere historiaren jakitun aparta, detalles beteriko azalpenak ematen zituena, eta batez ere, telebista talde batekin lan egiteko pazientzia handia eta denbora izan zuena irribarrerik galdu gabe. Un delantal de cocina de nuestro programa. Opari, Nafarroako barazki kontzerba batzuk, eta gure telebistako opari poltza bat. ¿Y las ¿Cómo te explicaciones? lo agradezco? Te doy 3 besos. Entonces. ¿Aquí serán 3 besos? Sí, Bueno, aquí serán 3. 1, 2 y 3. Hau da txoioa, Gracias, hiru ¿Sabes muxu. por qué son 3? ¿Por? Por mucho frío que tenemos, no son 2 sino 3. hotza, ¿no? Para noski, que- arrazoiona. Pues yo daría 6, porque aquí hace un frío. Muchas gracias, lo he pasado muy bien yo con vosotros también. nada, ¿no? Y de he nada. aprendido mucho también. Me alegro.
indarrean gaudela profitatuz, lasterketa aurreko azken entrenamendua egitea ordu zait bertan. Are gainean korri egitea, bihar lurretan korri egitearen antzekoa denez, ongi etorriko zen. Bihar, Promieski ultratrakeko 75 kilometroak egiten ahaleginduko naiz. Eta egia esatea nahi baduzue, urteko lehen lasterketa guztietan gertatzen den moduan, dudaz beterik eta nahi urduri noa. Ander Garmendiak, nire entrenatzaileak, aurre denboraldian lana ondo egin dugula dio, eta lasai egoteko, baina ni ez nago horren ziur. Ja zer gertatzen. Urduritazunak hasteko, Dantzeko garagardotegi batera joan gara afaltzen. Garagardotegi honen berezitasuna, beraien garagardoa bertan ekoizten dutela, eta prozesu hori ikusteko aukera eman zikotan. Bertan erakutsi zizkiguten zein garagar, lupulu eta malta mota erabiltzen dituzten garagardo mota ezberdinak egiteko, eta noski, probatzeko aukera ere izan genuen. Azalpen askar baten ondoren, orain joango gara garagardo zoragarri opratzera. Eta gogoratu, 17. mendeko errezeta da. Estudiantes de medicina. Luze garaitan zan, esan zuen. Nik bihar lasterketa daukat, eta begira nola nagoen. Nik hau ez da kirolari profesional baten itxura. Hori bai, ondo hidratatuta joango naiz. Pilsa, hau IPI, gero beste hau da beraien arrezeta. Gehiagik ez ditut erango, batekin nahikoa da, eta noski, beraiena, 17. mendeko errezeta, probatu behar dago. Gero dorsalan bila bombardot, bihar lasterketa. Beharra, Agur! Bueno, ikusi duzue, badaukala zer ikusi Gedantzek. Baina gu azkenean zertara etorri gara, lasterketara etorri gara. Eta orain, hortarako ze behar dugu, zenbakia. Eta beste lasterketetan, ia, ikusi zenuten, lekuak aparte, natura, ez, Gedantzen hemen, supermerkatu handi bat, eta bertara goaz orain, izen ematera. How are you? Fine. I love my baggage. Taking luggage and then we are giving salamonada. Bueno, hemen dauzkagu biharko arerietako batzuk, Jeremias, Biberranekoa, Montblanken da podium egindakoa, eta bestia izen aztagi Norvegiarra da, izen oso arraroa dauka, Kanarietan bizitzen egon zala, eta, Transgran Kanarian ere podiuna egindakoa, arerio gogorrak, bihar nik beste lasterketa batean dago. Nire entrenatzaileak esan bezala, bihar aurreneko lasterketa da, asko dauzkago aurretik. Bihar osatzen. Very strong runner. She had This race, I'm the first Exactly. Kalean hotza egiten du, baina izena emateko gunean giro ederrean gaude. 75 kilometroko lasterketaz gain, bihar 15 kilometroko beste bat jokatuko da. Eta pixkanaka, badoaz azken parteideak zenbakeak hartzen. Bihar goizean denok ikuskiko dugu elkar.
Pamiętajcie, że mamy telewizję hiszpańską, to znaczy baskijską, więc pamiętajcie, że... Iritsi da eguna. Goizeko 8:30 dira eta mundu guztia prest dago lasterketari ekiteko. 2 gradu zero azpitik eta elurra ibilbide guztian zehar. Beste urteren batean, honekin aurkituko banintz, agian larritu egingo nintzateke. Baina aurten Euskal Herrian izan dugun neguarekin, ondo aklimatatuta gatozela esan dezaket dudarik gabe. Bueno, ea zenboz jotenan, bintzat gozatzea espero du. I'm running short. Lasai, gozatzen, tan antzekoa da, elurra, basoa, eta bueno, mentxe, taupada kontrolatzen. Horiz esan zidan entrenatzailea. Lehen 2 orduetan 150 taupadatik behera joateko. Hurrengo 2 orduetan 155 taupadatara, eta bukaeran egurra eman nahi banion, eta aukera baneukan emateko. Oraingoz 12. noa, beraz, ondo, ea mantentzen garen. O 4, 5. Esperientzi berria probatu dut. Kaka inut eta elurrakin garbitu nahi zeperdia. Bai. Oso ona. Qué bueno. Ya dirá tres cagaitan. Perrilla da, bueno. Este era ondo, Korrikalariaren liburua. Lasterketa aurreko gauean ez edan 2 garagardo baino gehiago. Perrillera sor dezake. 53 urte eta beti ikasten. Kilometroak eroartzen doazen heinean, gero eta hobeto sentitzen ez. Eta pixkanaka aurkariak atzean ikusten hasi naiz. 10., 7., 6., Anderren estrategiak funtzionatu du. Eta poliki hasi eta indarrak geroko usteak fruitu ematen hasi da lasterketaren 2. erdian. Azken anoa gunea. Bertan, Jeremias Lituaniarra doa aurrena. Lasterketa berak irabaziko duela dirudi. Eta ni 6. noa, aurreko 2ekin batera. Ondo, zedik aurrea, zurriko mina kristona,
Hau kulo, txoskatiatik, baina, bueno, ondo gustura. Bosgarren eta laugarren zibazenak anoa gunean utzi eta ziztu bizian abiatu nahi. Gurean gabiltzan bitartean, 15 kilometroko lasterketakoek azken beroketak egiten ari dira bereari ekiteko. Hauek ez dute ez motzilarik ez ezer behar. Egan atera dira goizeko hotzak gainetik kentzeko asmo. Esan bezala, azkenean Geremiasek irabazi du lasterketa. Zorionak berari. Nire lagun Inigo etxoiten daukat. My friend Inigo is here. Come on. Pues, oso azkarra niretzako elur pila bat. Eta bueno, atzetik aurrera, batekin pikauta etorri naiz. Eta bueno, eta hau da lasterketa hauetako honera. Helmuga puntua pasatzea, helburua lortu. Hasiera niko sobe, eta horrekin ikusi hori. Horre pikatu hori, cabron! Numer 007 jest to zawód. Piotr Choroś z numerem 7 witamy na mecie. Baina nik irabazi dio. Was good? It's very fast for me. I prefer more technical. But it's nice. You like the course? Yes. No problem with the marks? No, it's perfect. It's perfect. Whoa. I'm perfect. happy. So you like it? Yes. So it's the most important. Congratulations. Thank you. Bueno, hala, a mangiare. Ni, laugarren sartu nintzenaren pentsamenduaz joan nintzen zerbait jatera. Baina horretan nengoela, hirugarren bukatu nola esan zidaten. Beraz, saltxitxa zoragarri horiek oraindik eta hobeto sartu zitzaizkit. Hau da honena, acaba entrenamiento extrema. Eta descanso beharra más de 8 días. 8 egun, oin, parranda. Dziewiątym, drodzy Państwo, Igor Iturieta. Igor Iturieta, kolejny zawodnik. Urteko lehen lasterketa eta hirugarren. Ez dago gaizka. Hurrengo lasterketetan hau hobetzea zaila izango da, baina momentuz honekin gozatzeko asmoa besterik ez dut. Gero-gerokoa. Hemen gaude Maikelekin lasterketa eta kontu guzti honen nagusi eta antolatzailerekin. Eta, bueno, galde batzuk egingo dizkigu, honen inguruan ero pixkat, ez? Mikel, ze historia dauka lasterketa honek egon, noiz hasi zen? Duela 3 urte hasi zirela komentatu zidan. 3 urte hauetan bost lasterketa egin dut. 3 neguan eta 2 udan. Lehen edizioan, 100 lagun besterik ez ziren atera. Eta azkenen honetan, 1000 lagun baino gehiago atera direla komentatu zidan. Bueno, eta zein da Tromieski ultratrakan etorkizuna edo? Datorren urtean, are eta korrikalari gehiago lasterketan izatea da beraien asmoa. Eta jendearen eskari kasu eginez, korrikalariak berreskatuta, datorren urtean, 100 kilometroko distantzia ateratzeko asmoa dute. Hemen ogazue, ez da dutxatu ez ezer, aprotxatu dugu hor helmuga dagoela eta hemen danseko artista handi bat bizi da. Eta bera bisitatu eta bere artelanak ikustera gatoz. Holako aukerak izan ezkero, aprotxaten, behar ditu?
Hemen gaude zure artelanen aurrean, eta, bueno, pixkat, azaldu beharko digu orain zein da bere estiloa, nola egiten duen lan. Sí, porque pregunta tan difícil. Galdera zaila zela esan zidan. Yo creo que es una mezcla, ¿sabes? Estilo ezberdinak nahazten zituela esan zidan. Bidaietako esperientziak eta estiloak nahazten. Hay gente que lo llama de otra forma. Ajá. Y bueno, y ahora tengo oído que bere proiektu berri baten berri ere bagenuela esan nion. Eta kontatu zidan, bere bikotea, kolombiarra zenez, hango artisau batzuen laguntzarekin, boltza koloretsu batzuk egiten ari zela, gero, berak kolonian eta munduan zehar saltzeko. Invierno, frío, boltza hauek necesitamos muchos colores. Kolombiako indigenek eginiko mola izeneko ehunez apainduak daude. Eta bere esanetan ikusgarri politak omen dira. Adornados por molas. Guk onartzen dugu, benetan politak zirela. Verdaderas obras de arte. ¿Conocen en Colombia tu Gero, bere lana obra? ea Kolombian ezautzen zuten galdetu genion. Eta ea nola hartzen zuten. Bertan, pare bat aldiz bere artelanak erakusteko aukera izan zuela esan zigun. Eta gainera, Kolombiako pertsonai famatu batek bere kuadro bat erosi zuenez, oso ondo dagoela ikusia. Ah, sí, ¿eh? Bueno, entonces... Famatua gure Magdalena, eminentzi bat. Eta honekin bukatu da gure Poloniako bidaia. Zoriontzu, 3. postu zoragarri bategatik, eta batez ere, ez dudalako, kit zoragarri hau erabili behar izan. Garrantzitsu ekartzea ere, bidai batean. Herri zoragarri bat ezagutu du, oso jende jatorra, jakiak eta zoragarriak, eta hori sukaldari batek esate dizue, eta lasai, eseri, seku jarraitzen dugu bidai izan. Urrengoa, urrutiago oraindik.